Ez da gauza bat guk egiten duguna, gertatzen zaigun gauza bat da hizkuntza. Uste dut dana askoz hobeto ulertzen da horrela pentsatzen hasten baldin bagara. Bueno, hizkuntz gaitasunaren garapena dagoenekoz jaio baino lehen gertatzen da. Zehazki noiz, esatea zaila litzateke, baina badakigu 9 hilabetetan, hau da, haurdunaldiaren 9. hilabetean dagoenekoz haurrak hizkuntzaren soinua modu berezi batean jorratzen du. Ez du jorratzen gainerako soinuak bezala eta dagoenekoz lateralizatuta dago prozesamendu hori ezkerreko hemisferioan. Jaiotzen direnerako badakigu hizkuntzen talde ritmikoak bereizten dituztela. Beraz, gaitasun hori jaio baino lehen ja garatua zuten. Eta badakigu jaio eta 6 hilabete artean hor aurrak egiten duena da hizkuntzaren soinu aldaera guztiak antzemateko ekartzen duen gaitasun hori erabiltzen du garatu behar dituen soinu errepertorioak eta fonomea errepertorioak antzemateko. Eta orduan egiten duena da, dakizkien gauza hoien danen artean aukeratzen ditu baliagarri direnak eta gainerakoak nolabait ahaztu egiten ditu. Eta gu bezalakoa bihurtzen da aurra, bakarrik bereizten ditu bere hizkuntzaren soinuak. Eta 6 hilabetetatik aurrera hasiko dira benetan ja silaba egitura garatzen, hitzen formak eta bar eta bar. Horrek ziurrenik azaltzen du zergatik, naiz eta oraindik ez dakigun erantzun guztia, zergatik den errezago haurtzaroan hizkuntzak ikastea nerabezaroa igarota baino. Elebidunek funtzio exekutiboan abantaila badakate. Hau erraz esateko modua da, elebidunak hobeak dira informazioa komplikatzen denean informazio hori kudeatzen eta ajolazkoa ez den informazioari jaramonik ez egiten. Eta horrek abantaila bat ematen du. Eta abantaila hori harrigarria badirudi ere jaio berritan ja sumatzen da. Hau da, kuman hizkuntza bi entzuten dituzten eta oraindik hitz egiten ez duten aurre elebidunek badute dagoenekoz abantaila exekutibori, hori oso harrigarria da. Eta badakigu zahartzaroan abantaila horrek egiten gaituela elebidunak neurodegenerazioaren aurrean denbora luzeagoa aguantatzeko gai, nolabait esateko. Beste gauza bat ikasten ari garena da abantaila hau, elebidunek duten abantaila honek baduela zerikusia burmuinak bere baliabideak nola erabiltzen dituen horrekin. Orduan, dirudienez, gaitasun altuko elebidunak maiztasun handirekin hizkuntzak aldatzen dituztenak, aldaketak egiteko, ataza batetik besterako aldaketa egingo dut, erabiltzen dute burmuinaren alde bat normalean hizkuntzaren prozesamenduarekin lotzen dena. Baina elebakarrek ataza batetik bestera aldatzeko egiten dutena da burmuinaren beste alde bat erabili. Hau da, hizkuntza batetik bestera aldatzeko maiztasun handirekin, nolabait horrek berrantolaketa bat ekartzen du gure burmuinean, eta berrantolaketa horren ondorioz, elebidunak gaitasun handiagoa dute ataza batetik bestera aldatzeko hizkuntzazkoa ez denean ere bai. Esan behar dut beste gauza bat. Elebidunok, esan dezagun, baita ere badugu karga kognitibo bat, nolabait sari bat ordaintzen dugu elebidun izateagatik. Adibidez, hitzak izendatu behar baditut oso azkar, elebidun batek denbora gehiago beharko du, hizkuntza batean, irudi baten aurrean hitza esateko. Zergatik? Bilaketa espazioa askoz handiagoa da elebidunaren kasuan. Eta adibidez, elebidunok maiztasun handiagoarekin izaten ditugu ahoskatzerakoan arazoak, ez? Silaba batek beste baten gainean zapaldu eta horrelakoak elebidunon kasuan maizago gertatzen dira elebakarren kasuan baita ere. Dirudienez honek danak zerikusia du hizkuntza bi edo 3. Kudeatu behar diren hizkuntza guztiak hor daude eta burmuinak beti pizten ditu hizkuntza guztiak. Hizkuntza erabiltzen dugunean, ez du pizten erabili behar duguna. Pizten ditu denak. Bilaketa osoa egiten dugu eta gero erabakitzen du, hau erabiliko dut. Beraz, horrek ematen digu abantaila kognitibo bat, atleta batzuk eginda gaude, baina horrek ere bai egiten du denbora gehiago behar dugula, milisegundotan, hitz egiteko eta akatsak egiteko probabilitate handiagoak ditugula. Erantzun horren egiazko erantzun osoa, galdera horren erantzun osoa ezin dut eman. Baina bai esan dezakegu
giza hizkuntza denek, ez beste, giza hizkuntza denek dakatela nolabait, esan dezagun diseinu digital bat bezala. Beti kategoria diskretoak dira, bata bestearen atzetik, ipinita, maila guztietan, eta bereziki ja hizkuntza hitzak esaten ditugun horietan, hor aurkitzen duguna baita ere da, tartekatzen direla, eduki hitzak deitzen ditugunak eta funtzio hitzak. Eduki hitzak dira jende guztiak irudikatzen dituen hitzak hitzei buruz pentsatzen duenean. Sagua, lehoia, etxea, ibaia, eta funtzio hitzak dira konturatzen ez garen hoiek. Adibidez, saguak, sagu hau, etorri zen, esan zionean, hoiek. Eta hizkuntza guztietan daude hitz mota bi hoiek, eta hizkuntza guztietan aurkitzen dugu bata bestearekin tartekatzen direla osagaiak egiteko. Beraz, nolabait prozesatzeko eta konputatzeko diseinu horretan, giza hizkuntza guztiak berdinak dira. Gertatzen dena da, iruditzen zaigula asko aldentzen direla, ze funtzio hitzak eta soinuak eta nola lotzen diren, funtzio hitza aurrean o atzean lotzen dan, olako markatzaile ezberdin asko aurkitzen ditugu giza hizkuntzetan. Da hor, aldagarritasunaren esparru horretan, oraindik ez dakigu noraino hel gaitezken. Baina, zelanbait hori beti da, kanpoko seinalea eratzeko orduan, hor aldagarritasun handia dago. Baina sakoneko egitura, nola, nik beti esaten dut, matriuska andrakileten antzeko egitura hori hizkuntza guztietan aurkitzen dugu.